Itzi, eskarrik asko, Leketxoko udalari kanpaina horretan parte hartzeatik, eta baita ere Leketxoko dendariei, Kitxo dendarkarteko dendariei. Beste herri batzutan indun bezala, guretzat pozgarria da, Leketxone eitea euskararen irakurketa bultzatzeko kanpaina, torrati da eskartzeko udalaren aldeko jarrera, eta baita ere dendariena, eta bueno, gure hizkuntza txikia da, denda txikien aldeko kanpaina bada, hau ere bada, bide batez, gaur egun. Superfizia hundiak eta edadura hundiko den da horiek dena jaten ari dira, tali dira txikitzen, denta txikiak askotan desagertzen ari dira horren eraginez, eta uste dut kanpaina horretan bi txiki elkartzen dira, alde batetik hizkuntza, bueno, Leketxoan euskaraz da hizkuntza txiki bat, eta gero denta txikiak ere baiz, eta arduan kanpaina horretan iten duena da, denen artean gutzatu. Bai erostea denta txikitan, eta baita ere jendeak euskaraz irakurtzen, beraz gure zatko zgarri da, beste herri batzutan induen bezala, ba, Leketxoan ere hau eitea. Eta orain, ingo dugu zuzketa. Bueno, zuzketako zu... Nik amenitzen. Baiten da. Artik mila euro. Saridunak izango du, mila euroko erosketak iteko... Ba, irabazlia da, Rosa Maria Robles, Dalek Itxarra. Hona izango du, mila euro erosteko. Eta orain ingo dugu, kanpaina parte hartuten dendari hartuko zozketan, hauek irabaztea. Ez modu publizitatea, 1000 euro, berak nahi duen moduan, dena batera, edo nahi duen. Txio. Irabaztea. Etik, Leketxoko udalaren izenean mila eskerronako ekimenak herrira ekarti arren, ongi etorriak dira ganera, Leketxon erosi eta Leketxon bizi eta Leketxon erosteko kanpainak, denda txikizen aldeko kanpainia ba, ongi etorriz da eta ganera bultzatu beharrekoa. Eta ganera hizkuntzia euskeria bultzatzeko ekimen bat dalez, ba ongi etorri zaio bai. Besteri bari, ba zorionak irabazliari eta ondo segi. Oso, turrekor arte. Zeituko du elkarrean. Vale, edarto. Oso, no.